Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du osoko bilkuran araudi berriak Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan diharduten 100.000 beharginen jarduna antolatu eta arautzen du. Legeak garapen profesionalaren alderdi guztiak arautzen ditu eta Euskal Enplegu Publikoaren eredu propioa definitzen eta finkatzen du. Duela urtebete pasatxo onartu zuen lege egitasmoa Jaurlaritzak funtzio publikoa modernizatu eta harmonizatu asmoz. 1999 indarrean dagoen funtzio publikoaren legea ordezkatuko du. Espero zen bezala Jaurlaritza osatzen duten bi alderdien aldeko botoarekin eta PP Ciudadanos koalizioaren abstentzioarekin atera da aurrera. Eskuineko indarrak akordioa egin zuen gobernuarekin espetxe zuzendaritzako lanpostuen eskala sortzeko. Hartara lanpostuok eskaintza publikora aterako dira. Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosuk eta Voxek kontrako boza eman dute. Koalizio abertzalearen ustez legeak ez du administrazio publikoaren euskalduntzean pausorik ematen eta ez du konpontzen Europar Batasunetik kanpoko herritarrek langile publiko izateko duten arazoa ildo beretik aritu da koalizio morearen. Horren aburuz aukera galdu da atzerritik etorritako langileak funtzionario izateko eskubidea izan zezaten arlo jakin batzuetan bakarrik baimendu delako. Arratsaldeon guztioi, aipatu legeak era guztietako erreakzioak eragin ditu Legebiltzarrean, baita bertatik kanpo ere legea aurrera eraman dute Jaurlaritzako bi alderdien botoekin eta PP Ciudadanos taldearen abstentzioarekin esan bezala. Euskal Herria Bilduk berriz salatu du sindikatuekin ez dela negoziaziorik izan eta kexa hori Legebiltzarraren atarira eraman du Labek. Entzun jarraian Olatz Garamendi Gobernantza Publiko eta Autogobernu Sailburua eta Xabier Ugarte Mendia Lab sindikatuko kidea. Eramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka balko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Aurreko legegintzalditan izan da ere, ez da izan posible onartzia, berez gaurko egunean onartzia gauza garrantzitsua eta importantia da. Osatzera dinogu lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako. Ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Beraz, inposatua eta ez negoziatua. Lan arloko beste gai batzuei helduta eta lan gatazken bueltakoekin Arabatik Bizkaira salto. 10. greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko metalgintzako langileek sindikatuen arabera lan uztera deituta dauden langiletatik 95% egin dute bat grebarekin. Hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die. Momentuz aurreko ostialeko bileraren ondotik patronalaren berririk ez dute izan sindikatuek eta salatu dute patronalak lan hitzarmenaren negoziazioa blokeo egoeran duela. Jakitera eman dute gainera patronala osatzen duten enpresa batzuk akordioaren alde daudela eta erabaki dutela patronalaren egituratik irtetzea negoziazioaren kudeaketa txargatik. Unai Orbegozo, Komisiones Obrera Sindikatuko Industria Arloko prentsa arduraduna eta Iratxe Azkue, Labeko Industria Federazioko arduraduna urren ez durren. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez, baina gure ustetan argi dugu FEBEMek duela pilota bere teiatuan. FEBEN, presionatuta dagoela ere, badakigu FEBEMeko enpresa batzuk akordioaren alde daudela, heldu zaigu, eta badakigu ere nola FEBEMeko enpresa batzuk erabaki dutela FEBEMetik irten egiten ari diren gestioagatik. Borrokarako prest eta tinko, baina eskua luzatuta ere negoziaziorako. Berriobeitiko Saengobaen Abrasi Boseko langile batek bizia galdu zuen atzo lanera sartzen ari zela istripu ez traumatiko batean. Labek salatu duenaren arabera ondo ezik sentitzen hasi zen lanera sartzen ari zela eta hil zen 56 urte zituen. Laben zenbaketaren arabera aurten Euskal Herrian 78 pertsonak galdu dute bizia lanean, horietako 20 Nafarroan. Joan den urteko kopurua berdindu zen atzo, urtea amaitzeko hilabete falta den honetan.
Bestaldetik Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurre proiektuaren aurka bi greba deialdi egin zituzten sare publikorako ELA, LAB eta Stella sindikatuek. Atzo egin zuten horietako lehenengoa eta abenduaren 14 daukate jarrita bigarrena. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak atzoko grebaren parte hartzearen datuak eman ditu. Ikastetxe guztien datuak jaso ostean irakasleen 33% batek egin zuten atzo bat greba eskubidarekin. Horren arabera sindikatuek parte hartzea handiagoa izan zela ziurtatu zuten, haien esanetan langileen 60% bat egin zuten. Mobilizazioa hasi aurretik sindikatuetako bozeramaileek adierazpenak egin zituzten. Labeko Irati Tobarrek esan zuen langileek bat egin zutela sindikatuen aldarrikapenekin, alegia egungo sistema duala ez betikotzarekin gainditze bidean jartzea eta sare publiko euskaldun bakar eta propioa lortzearekin. Stella sindikatuko Nagore Iturriozek berriz, lege aurre proiektua kritikatu zuen esanez, zirriborroak ez duela oraingo sistema gainditzen eta beraz, gaur egun hezkuntzan dagoen arazorik larriena segregazioa ez duela konpontzeko bidean jartzen. Ordea, elako miren Zubizarretak gogorarazi zuen prozesua hasi zenetik sindikatuek hainbat ekarpen egin dituztela lege proposamenaren inguruan eta salatu zuen ekarpen horiek ez dituztela aintzat hartu. Abenduaren 14an ere beste greba deialdi bat egingo dute. Euskal Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzek hizpide izan zuen ere atzokoan greba deialdia. Haren ustez, greba eguna hezkuntzarako egun tristea izan zen, mugatu egin zuelako ikasleek hezkuntza garatu ahal izateko eskubidea. Itzaltzen baino gehiago bizitzen ari da Zubietako erraustegiaren kontrako mugimendua. Horren lekuko izan ziren larunbatean Donostiako kaleak. Gurasos elkarteak deiturik, ehunka lagunek protesta egin zuten Zurriola hondartzaren ertzeko kaleetan. Kursaletik abiatuta irmoki eskatu zuten behingoz itxi dadila Zubietako errauste plana. Protestan gurasos elkarteko kidek gor kritikatu zuten, batik bat Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak Zubietako erraustegiaren auzian aspaldian izandako jarrera. Izan ere oroitarazi zuten bi erakunde horiek laster batean utzi zutela bazer herritarren erabakitzeko eskubidea. Esan zutenez, herritarrei ez zieten utzi prozesuan parte hartzen 2016. Urtean, are salatu zuten Aldundiak eta Jaurlaritzak Zubietako erraustegia baliatu dutela, indar erakustaldia egin eta arrokeriarako gotorleku izateko. Bada Joseba Belaustegi gurasos elkarteko kidearekin heldu diogu gaur gaiari eguerdiko magazinean. Arantxa Tapia sailburuak legebiltzarrean aitortu zuen gehiegizko isuriak daudenean ez dagoela sistemarik erretzea automatikoki garatzeko. Entzun jarraian nola iritzi dion horri Belaustegik. Betebar nagusiena zen justo sistema automatiko hau ezartzea. Zer da sistema automatiko hau? Da, berme bakarra eskutsatzeko. Kutsadura maila nabaritzen danean, porque hori modu jarraian neurtzen da, automatikoki inork eskua sartu gabe, gelditzen da labearen hondakinen sartze hori. Bueno, onartu dena da sistema hori ez dagoela. Baina sistema hori jartzearena Europako legediak, direktibak ezartzen du. Eta esan dezakegu Eusko Jaurlaritza eta Arantxa Tapia momentu honetan Europari insumizioa edo ez betetzea egiten ari zaiola, era oso nabari eta zuzenean. Urte luzez, Gipuzkoako autobidetan batutako hondakinak Usurbilgo Aritzeta eremuan AP8 autobidearen bazterreko mendialde batean legez kanpo botatzen ari dira Aldundiak azpikontratutako zenbait enpresa. Horrez gain, ELA sindikatuak adierazi du enpresa horietan lanean ari diren beharginen lan baldintzak ez direla errespetatzen. Eta hain zuzen, greban dira beharginak azken 7 hilabeteotan salatzeko euren lan baldintzak eta segurtasuna ez direla errespetatzen. ELAk egoeraren analisia egin du gaur Gipuzkoako batzar nagusietan, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek hala eskatuta. Gaurko agerraldi horretan, Bidelanek duen azpikontratatze politika salatu du ELAk. Izan ere, errepideen kudeaketarako bidegirekin sinatutako kontratua ez betetzeko, irabaziak handitzeko eta erantzunkizunak ezkutatzeko modu bat dela uste du sindikatuak. Duela 2 aste errepideko lanekin lotutako beste kasu bat ere atera zuen gainera argitara ELA sindikatuak. Lehenengo aldiz istripu bat gertatu aurretik, kalte ordaina ordaindu behar izan dio enpresa batek garraiolari bati, haren osasuna arriskuan jartzeagatik. Hain zuzen,
Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak langile bati 20.000 euroko kalte ordaina ematera derrigortu zuen Aldundiak kontratatutako Excavaciones Imanolasa enpresa beharginaren integritate fisikoa arriskuan jartzagaitik. Pleguetan neguko errepidetako planerako kainoiek gehienez 8 urte izan behar dituzte dioen arren, sindikatuak salatu du 15 eta 20 urte bitartean dituztela gehienek. Eta gaiz aldatuta Espainiako poliziak jakinarazi duenez, 5 dira guztira azken egunetan atzeman dituzten bombak, azken 24 orduetan 4 atzeman dituzten. Espainiako Defentsa Ministerioan Ukrainak Madrilen duen enbaxadan, Zaragozako Talaza arma lantegian eta Torrejonde Ardoz herrian ere, aire basean jaso dituzte lehergailuak. Ez aldi berean aurretik azaroaren 24an Pedro Sánchez presidentari zuzenduriko beste lehergai bat atzeman zuten Moncloan. Espainiako Auzitegi Nazionalak hartu du ikerketaren ardura. Publiko egin zen lehena, Ukrainaren enbaxadan jaso zuten atzo ordu bata aldera, eztanda egin zuen arte, ez zuten detektatu bomba eta gutuna ireki zuen langilea zaurituta dago leherketaren ondorioz. Gutuna Sergei Boreltsev enbaxadorari zuzendua zen. Enbaxadako leherketatik ordu gutxira atzeman zuten Zaragozako arma lantegira ailegatutako bomba gutuna. Polizeiturrien arabera segurtasun zerbitzuek susmagarritzat jo zuten jasotakoa eta hortaz erdietsi zuten bombak kontrolatzea. Berdin gertatu da gaur, goizaldean Espainiako Defentsa Ministerioan eta Torrejongo aire basean atzemandakoekin. Garaiz detektatu dituzte eta ez da izan zauriturik. Horien berri izan ondotik, jakinarazi du Espainiako gobernuak azaroaren 24an Moncloan jaso zuten lehergaiaren berrin. 5 bomben artean loturarik den argitzeko ikerketa abiatu du ala poliziak. Plazaratutako informazioaren arabera, Espainiako Auzitegi Nazionala terrorismo delitu gisan ari da aztertzen kasua. Lerroburekin amaitzeko berriz kultura arlora salto, Miguel Ángel Elustondo kazetari eta idazle Azpeitirrari eman diote, aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza saria berrian argitatutako Tonban ehortzerik elkarrizketa sortagatik. Komunikazio saria berriz, enpresabidea.eus webguneak irabazi du. Euskal kazetaritzari aitortza bat egiteko asmoz banatzen dira sari horiek, eta aurten 2 sari ezain ohorezko mugarriak ere banatu dituzte, sarituen ibilbideak aitortzeko Elisabete Garmendia kazetariak eta Patxi Baztarrika Ricardo Arregi sarien sortzaileak jaso dituzte mugarri horiek. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrua sartzen daizkit eta min egiten didate, edo krak. Osteguneko lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du. Honek Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan diharduten 1.000 langileren jarduna arautuko du eta atea zabalduko die Europar Batasunetik kanpoko beharginei beharrizan berezia dagoenean eta arlo jakinetan oposizioa eta sindikatuak kontra azaldu dira. PP Ciudadanos taldea berriz abstenitu eginda Nerea Garzia. Legeak 1989tik indarrean dagoen funtzio publikoaren legea ordezkatuko du. Duela urte bat Jaurlaritzak onartu zuen lege egitasmoa. Gobernuaren esanetan funtzio publikoa modernizatzeko eta harmonizatzeko. Jaurlaritza osatzen duten bi alderdien aldeko botoarekin eta PP Ciudadanos koalizioaren abstentzioarekin atera da aurrera. 23 urte daramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka gaurko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Aurreko legegintzalditan izan da ere, ez da izan posible onartzia, berez gaurko egunean onartzia gauza garrantzitsua eta importantia da. Gero ganera, gure lege berri honek, nunbait enplegu publikoaren kalitatea eta balore publikoa goraipatzen dau.
nunbait ere bebai gizonen eta emakumeen arteko neurriak eta berdintasuna bermatzeko neurriak hartzen ditu, bebai euskera lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza gisa erabiltzeko neurriak ere aipatzen ditu, beraz oso lege importantea da gaurkoa gai. Legeak ez du sektore publikoan ordezkaritza duten sindikatuen babesa jaso, labek esaterako elkarretaratzea egin du goizan legebiltzarraren kanpoaldean, enplegu publikoaren lege hau ez da langilona lelopean. Hala da, bai, enplegu publikoko zenbait langile bildu dira legebiltzarraren aurrean, lab sindikatuak deituta. Aurre ikusten zen moduan legea Jaurlaritzaren botoekin eta eskuin alderdiaren abstentzioarekin aurrera eraman dute, eta sindikatuak salatu du legeak ez duela langileen eskubideak bermatzen. Lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako, ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Beraz, inposatua eta ez negoziatua. Azken urte honetan ikusten ari gara Jaurlaritzaren jokamoldea hau dala, ez duela ezer negoziatu nahi eta dana inposatzen duela. Enplegu publikoaren legearen bueltakoak ala, bada besterik Araba aldetik gaurtik aurrera Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak derrigortuta daude. Ticket bai sistema berriaren bidez fakturatzera alare Araba dendatkeko negozioen, ia erdiek ez dute prest ticket bai, Nerea Garziak azalduko digu. Arabako Foru Aldundiaren datuen arabera, 18.000 negozioak eta autonomok egokitu beharko dute faktura elektronikoen sistema. 2 hilabeteko atzerapenarekin egingo dute, izan ere hasieran urrian hasi behar ziren sistema hauek ezartzen. Epea luzatzeko eskaera ugari jaso zituen Lurraldeko Aldundiak eta atzeratzeko erabakia hartu zuen. Hala ere, Araba dendak elkartearen arabera, elkartearen negozioenia erdiek ez dute sistema ezarri oraindik. Bestelako ezer suposatu azkenean ez dugulako egin behar izan beste denda batzuetan bezala egokitu informatikoki edo, esan nahi dut. Bai sartu behar izan dela programa, baina infrastruktura bageneukan, orduan beste barik aldaketa izan da, tiketa dota faktura ateratzen denean, aldatu egiten zaigula formatoa, baina ez digu bestelako galerarik egin. Hasieran pixkan moteldu egin zan prozesua, probaketa egitean, baina nik uste dut gaur-gaurkozia bada bilela ritmo honen, orduan larregi ez dugu igerri. Guretzako esan nahi dut, kaso bezeroentzako izango da erosagoa, guri behintzat ez digu aldatzen. Una semana y media empezamos con las pruebas, pues para saber cómo utilizarlo, cómo manejarnos, cómo funciona todo, cierre de caja y todas esas cosas. Sabemos pues que es para controlar, creo yo, el dinero que entra por el dinero que sale y todo eso, tener todo controlado y ya está. Lo que hemos aprendido básicamente es un nuevo programa nuevo, porque antes lo hacíamos con las antiguas balanzas, como podéis ver. Bestatik Arabako arduaren sektoreko langilek autokarabana bat egin dute ostegun honetan, Oion inguruko upategietan barrena eta manifestazio bat egingo dute larun batean Gasteizen, labek jakinarazi duenez. Urritik Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin egiten ari diren bezala, erosteko ahalmena bermatuko dien eta gaixotasunagatik edo istripuagatiko osagarriak hobetuko dituen hitzarmen bat negoziatzea eskatuko dute besteak beste. Urriaren 21 berreskuratu zituzten 2021eko mobilizazioak lan hitzarmen duinaren alde. 2022an hasi ziren negoziatzen, baina bilerak gelditu zituzten eta orain berriz elkartu dira. Baina ez dute akordio bat lortu. Gauzak horrela, Oionen kotxe karabana antolatu dute eta hurrengo egunetan Ardo Araban testu inguruan zenbait mobilizazioak egingo dituzte. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21an egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa. Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten. Orduan LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Azaroan Arabako batzar nagusietara jo zuten sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioek oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoeri dagokionez,
aldaketa txiki batzuk eman dira. Arabako ardogintzako mahai negoziatzailearen bilera berria izan dugu hemen Guardian. Bertara, SEAK planteamendu berriak ekarri dituen arren, hobekuntza batzuekin, hauek oraindikan ez dira nahikoa, eta ez ditu asetzen sektoreko langileen beharrak eta nahiak. Uste dugu, SEAK mugimendu hau egin baldin badu izan dela, azkenengo asteetan eta hilabetetan aurrera ematen ari dugun dinamika mobilizatzailea gatik izan dela. Eta uste dugu ere, bertan sakondu eta gehitu behar ditugula mobilizazioa. Hala ere, zenbait aurrera pauso eman dira. Proposamen ekonomikoaz gain, upategiek jardunaldi jaitziera txiki bat proposatu dute. Eta lan gaixotasun edo istripua dela eta eragindako aldi baterako ezintasun osagarriak hobetzera ireki da. Oionen egingo egu kotxe karabana bat eta manifestazio bat, eta larun batean ere Gasteizen egongo gara Ardo Araban. Horregatik gonbidatzen ditugu Arabar Errioxako langile guztioi, han bertan larun batean gurekin egotera. Gauzak horrela lab adierazi duenez mugimendu horiek sektoreak burutzen ari diren mobilizazio eta presioari esker lortu dituzte. Eta lan gatazten bueltakoekin Arabatek Bizkaira salto, 10. greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko metalgintzako langileek, sindikatuen arabera, lan ustera deituta dauden langileetatik 95% egin dute bat grebarekin, hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die. Gehiengo sindikalak erandion burutu ditu protesta nagusiak gaur, elak berriz Durangaldean ikusi. Piketea normaltasunez egin da aurrera, egia da ertzaintzaren presentzia oso handia izan dela, eta zentzu hortan, badakigu, tentsio momentu den bat eta normala dela gertatzea edo. Ertzaintzarekin gertatzen ari dena da erabaki politiko bat, eta babesa daukate egiten dutena, eta erabaki politiko horren helburua da, borroka sindikala edo zein borroka, eta kasu honetan Bizkaiko metaleko borroka oztopatzea. Eben, presionatuta dagoela ere, badakigu FMko enpresa batzuk akordioaren alde daudela. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez. Ordea bizitzaren garestitzari aurre egiteko hitzarmenaren alde borrokatuko da LAB Gipuzkoako metalean, abenduaren 31an irauniko da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena, eta LABek prentsaurrekoan adierazi du sektoreak dituen beharrei aurre egingo dien hitzarmen baten alde borrokatuko dela. LAB sindikatua hasi da prestatzen datorren urtean Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena berritzeko hilabete eskas barru iraungiko da egungo hitzarmena eta baldintza berriak zehazteko patronala eta sindikatuak ados jarri beharko dira datozen hilabeteetan. Beste sektore edo herrialde batzuetan gertatzen ari den moduan kapeiaren igoera eta langileen erosteko ahalmenaren jaitsiera izango da ziurrenik punturik arantzatsuena egungo testuinguru ekonomikoak baldintzatuta. Hala ere, LABek prentsaurrekoa egin zuen atzo Adegi Gipuzkoako enpresarien elkartaren egoitzaren atarian eta hitzarmen duina lortzeko bidean borrokarako prest daudela adierazi zutenan. Azken asteetan ordezkariekin eta langileekin lanketa egin duela esan zuen LABek ere hitzarmenaren negoziazioetarako plataforma osatzeko. Bestaldetik etorkizuna eraikiz kongresuaren 2. edizioa amaituta balantze positiboa egin dute eta parte hartze arrakastatsua nabarmendu guztira 1552 pertsonak hartu dute parte programan jasotako jardueretan eta beste 1000 lagunek baino gehiagok bisitatu dute Tabakalerako plazan jarritako erakusketan. Kongresua pasaden asteko ostegunean hasi zen, naiz eta irekiera instituzionala eta kongresu akademikoa aste honetan egin diren ikusi ezagun sakonago Udane Arbeoren eskutik.
Tabakalera Donostiako kulturzentroa erreferentziazko toki bihurtu da aste honetan, etorkizuna eraikiz kongresua egiten ari baitira bertan eta horren berri eman digu Xabier Barandiaran arduradunak. Zalantzari gabe Gipuzkoako Foru Aldundien dagoen estrategiarik importantena da herri politiken garapenaren ikuspuntutik, lankidetzazko gobernantzan oinarritzen dena. Hasi ginen kongresu hau egiten, nolabait ere gogoeta bat egiteko, urteko ibilbideari errepaso bat eman, proiektuak nola zihoazten baloratu, gai berriak sartu, etorkizunari buruz hitz egin. Nolabait ere esan daiteke etorkizuna eraikiz kongresuaren helburu nagusia, dala hain zuzen ere hausnarketa bat egitea, etorkizuna eraikiz baliatuz horretarako. Egia esan, askotariko gaiak lantzen ari gara, alde batetik etorkizun ekonomikoari buruz hitz egiten aritu gara, aditu gari ekarri ditugu, globalizazioa bitarteko egoera ekonomiko asko eraldatu da azkenengo urtetan, eta gure herriak eta gure lurraldeak zer nolako erronkak dituen ekonomiaren garapenaren ikuspuntutik, bereziki enpresen ikuspuntutik, lanaren zentzuaren ikuspuntutik, nola moldatuko diren hurrengo urteetan enpresarik garrantzitsuenak gure herrian, eta bar, ekonomiaren alorrean. Bigarren alor importanta alor soziala da, zalantzari gabe hori da beste bizkarrezurretako bat etorkizuna eraiki zen, eta zaintzan oso fokalizatua, etorkizuneko zaintzetan, gizarte politikak nolakoak izango dira etorkizunean, zeintzuk dira ditugun erronkak, non dauzkagu indarguneak, non dauzkagu ahulguneak, nola landu genitzazke herri politikoiek etorkizuneko zaintzenak, orokorrean lankidetzazko gobernantza hartzen dugu ardatz nagusi moduan, zere etorkizuna eraiki zen ezaugarririk importanteena da agenda politiko berri bat lantzea etorkizunera begira, baino lankidetzazko gobernantzaren bitartez. Guk uste dugu momentu honetan sistema demokratikoak interpelazio importante bat bizi dutela, krisi importante bat bizi dutela, globalizazio eredua bitarteko eta azkeneko urteetan eman diren gizarte eraldaketak bitarteko, eta nolabait ere etorkizunean nahi balin badugu demokrazia indartzea eta ezinbestean lankidetzazko gobernantzan oinarritu behar du. Ildo horretan proiektu asko jarri dira martxan, zeren etorkizun eraikiz guztia oinarrian lankidetzazko gobernantzan oinarritzen da. Ez alde batetik daukagu think tankaren espazioa, nun gizarte eragileekin elkarrizketa eraldatzaile prozesu importante batean sartua gaude, gai diferenteak lantzeko, aldaketa klimatikoari aurre nola egin, etorkizuneko lana, etorkizuneko zaintza, kultura politiko berria, hor daukagu bizkarrezur bat. Gero dauzkagu beste proiektu esperimental asko, lankidetzazko gobernantzan oinarritzen direnak baita ere, eta gero ez daukagu gazterik, behar bada etorkizun eraikizen dagoen gauzarik importantena da, 11 erreferentzia zentru sortu direla hain zuzen ere, gure lurraldean estrategikoak diren erronkei aurre egiteko, lankidetzazko gobernantzan oinarrituta eta beti ere kontutan hartuta zeintzuk diren lurralde bezala ditugun indarguneak. Telebista katen 6%, zinema emanaldien 1% eta streaming plataformen 0,0 horixe euskaldunek pantaietan eskura duten euskarazko eskaintza. Pantaiak euskaraz taldeko kide Alex Aginagaldek eman ditu datuok, baita kritikatu ere adierazi duenez, euskarak nahiko presentzia eskasa du pantaietan adi. Gaur egun ja orokortasun batean lantzen dugu pantaietan euskarak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak. Diskriminazio egoera hau edo hizkuntza zapalkuntza egoera hau oso normalizatuta eta barneratuta daukagu. Gaur egun telebistetan dauden kate digitalen artean 3 ditugu euskeraz, ETV bat, ETV eta ETV 3 eta 11 telebista, gehi tokiko telebistak. Plataforma digitalen irautzarekin, streaming plataformetan milaka eta milaka eduki daude, oraindik ere ez da 0,1 iristen euskerazko eskaintza, plataforma nagusi hauetan, eta erabat flagrantea eta mingarria iruditzen zaigun kasu bat da zinemaren kasua. Zinemaren kasuan gainera eskuduntzak daude, hau goitik bera arautzeko, eta Euskal Herriko zinemaretoetan eskaintzen diren filmen 1% soilik ematen da euskeraz.
Eta kultura arlora salto esan dugu Lerroburuetan Miguel Angel Elustondori eman diote Rikardo Arregi kazetaritza saria. Rikardo Arregi kazetaritza sariketako epaimahaiak adierazpen askatasunaren aldeko aldarria egin nahi du. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Rikardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Rikardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrura sartzen zaizkit eta min egiten didate edo krak. Bestetik Ramon de Zubiaurreren 30 lan eta dokumentu argitaratu gabe erakutsiko ditu Durangoko Arte eta Historia Museoak erakusketa ostiraletik abenduaren 2tik otsailaren 5 arte luzatuko da ikusi. Museotik ez dena daukira, atzo eman zen jakitera bagatoz ledopean ospatuko da 40 minuturrok jaialdia. Era beran salgai daude dagoeneko ertzainak taldeak Gasteizen eskainiko duen kontzertuko sarrerak. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menagozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain bueltan daude Gari, Josu eta Txanpin. Orain bai agur esateko, abenduaren 16an eta 17an beken izango dira eta azkeneko emanaldia Gasteizen izango da. Urduri, ez? Gasteizen izan da urduri ez nuke esango ez. Ez azken finean gure hirian gare eta guretzat importantea da egun horri olako amaiera borobil bat ematea, egitea, gauzatzea eta horretan sartzen gara gure indar guztiak. Nahi dugu Euskararen festa bat izatea, nahi dugu 80 hamarkadan bizi izandako mugimendu sozial artistiko potente hori baitaren nolabait eskutik ekarri, ez? Egun horretara eta gehien bat partekatzea emozioak danon artean. Hore bat
halako erantzuna jasotzea, ertzainak orain dela 30 urte desagertu zala, eta oraindik ere ikustea halako erantzunak nik esango nuke oso positiboa dela ez guretzat, baizik eta euskal kulturarentzat. Kontzertu berezia izango da eta hainbat gonbidatuak izango dira. Besteak beste Mikel Urdangarin, Inigo Etxezarreta eta Oiane Perea. Kontzertua urtarrilaren 6an izango da Gasteizko Mendizabal auzoan karpa klimatizatuta jarriko dute 20.000 pertsonarentzat. Gonbidatuek emango diote hasiera ekitaldiari eta gaueko 10etan ertzainak taldearen txanda izango da. Ertzainak taldeak izugarrizko laguntza eman ziola eta izugarrizko bultzada eman ziola euskarari Gasteizen. Azaroaren 30ean sarrerak salgai egongo dira goizeko 10etatik. Eta honekin iritsita albistegiaren bukaera eguerdiko magazinean Joseba Belaustegi Gurasos plataformako kidea izan dute gonbidatu nagusi gisa Zubietako erraustegia izpide eta horixe berreskuratuta agurtuko zaituztegu gaur horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Isla eta itzalik gabeak zukutuko dizkizute barruak zuke aiata beraiena azaltzen doa garesti saltzen da merkatu zurian begi bakarren erreinuan daltonikoen miseria egarriz vampiroak arima xurgatzen vampiroak odole garriz vampiroak arima xurgatzen vampiroak Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gorean daukagu Joseba Belaustegi, Gurasos plataformako bozeramailea da bera, eguerdion, ongi etorri. Beno, milaka lagunek eskatu zenuten aurreko asteburuan, Zubietako erraustegiaren behin-behineko itxiera. Zergaitik? Beno, eskatu genuen gelditzea, baino behin-behinean. Zergatikan, gelditzea legez ez dagolako beste aukerarik, baino legea baino gehiago arrazoiko gauza bat dalako, ez? Kutsatzen, pozoitzen ari da, kutsadura errealitate bada, eta hori ezin da onartu. Horretikan, guk eskatzen duguna da, behin-behinean behintzat, gelditzea. Zergatik behin-behinean eta ez behin betirako. Gurasos jaiozanean, pixkat bere gain nahi hartu ikuspegi guztiak. Denok eukitzea bere lekua hemen. Orduan, gutxieneko eskariak egin ditugu beti. Denak adostu ditzazkegunak edo onartu ditzazkegun irterak. Denak gaude ados, konpondu behar dela eta konpondu arte ezin dela martxan jarri. Hau bera, guk eskatzen duguna, Jose Ignacio Barkatu Asensiok 2007ko elkarrizketa batean esan zuen, galdetu zioten. Eta ez baldin bada zuek pentsatzen zuten bezain ona eta kutsadura agertzen da. Momentu horretan geldituko dugu eta konpondu arte ez dugu abiatuko. Hori eskatzen dugu. Kutsadura aipatu duzu, berriki ere ingurumen kutsaduraz eta osasuneko arriskua hartarazi du hain zuzen errausketaren eta osasunaren inguruko ikerketa taldeak, zenbaterainokoa da kutsadura hori? Kutsadura da askotakoa eta oso larria. Kutsadura ematen da airean, zeren horre ikusi da gainditu egin dituztela legez jarritako mugak. De hecho, ez daukate sistema automatikoak gelditzeko labea hau gertatzen danean. Zergatik galetzen dugu guk, oso garri dago. Kutsadura hori ematen dalako eta berez geldituta egon beharko litzateke. Baina baita ere lurran agertu da 2 urtetan ja gutxienez fenolak eta beste kutsatzaile oso toksikoak agertu dira eta lurrazpiko uretan agertu dira dioxinak eta furanoak maila oso altuan. Demagun badagola Europa mailan dago legedi bakarra, holandarra, hori referentzia bezala Europa osoan erabiltzen dena. Hor, kutsadurako gorra maila definitzen da. Hemen aurkitu da, maila hori 3 aldiz handiago eta 74 aldiz handiagoraino neurtu da. Eta lurrazpitan
erreka ere, bitan ez hirutan ja, kutsatu da amoniakoekin, eta hoain metalastunekin, eta amoniokin, eta bar. Berez, esan dezakegu, eremu guztietan, Oria ibaian, eta hoain arriskuan dago itxasoa ere, itxasoa Oria dijoa, baina baita ere, bideratu nahi dute kutsadura guzti hau Zurriola hondartzara. Berez, kutsadura osoa, leku guztietan. Kutsadura maila oso altua aipatu duzunez, zer dago horren atzean? Ez dagoen aurreikusterik horrelako kutsadura maila egongo zela proiektua martxan jarri zenean? Galdera hori ona da. Beste datu bat da, oso denbora gutxian, adibidez inguruan, ez uretan, lurretan, neurtu dien, lurretan, landaretan eta arrautzetan, neurtu dien dioksina maila, 4 aldiz handiago eta 20 aldiz handira egoraino igo da 2 urtetan. Eta aditu europearrek, hau jarrepena egiten edienak, esan dute, hau ez dutela inon ikusi hain azkunde handia hain denbora gutxian. Zergatikan, txapuza bat dalako, hau da, oso azkar, oso gaizki egin dalako, eta normalian egia da, olako instalazioak beti gutxatzen dute. Izkutatu nahi da, Europa hor pixkat hipokresiarekin jolasten du. Esaten du, 800 gradotan erretzen baima da, desagertzen dira dioksinak, baina gero, legedian ez du zehazten, ez du behartzen neurtzera. Zergatik ez dira neurtzen ez badia sortzen. Hor, gezur handi badago, eta gero dago, Estokolmoko nazioarteko ituna, hitzarmena, non justo dioxina eta olako konposto toksikoak desagertzeko sortu zen hitzarmena, hor agertzen da dioxinaren sorrera lehenengo iturria erraustegiak diela. Instituzioetatik, Eusko Jaurlaritzatik zer esaten da salaketa hauen aurrean? Beste egunean, manifestazioa egin genuen egunean, galdetu ziguten horretaz, eta guk esan genuen ostrukaren jarrera hartu duela. Baina realitatea hain gordina da, hain larria da, azalarazten nahi da, Europatikan, bai Zero West Europe, bai elkarte ekologista handienak, Greenpeace, WWF, ezberdinek, arreta jarri dute gai honen buruz, eta alarma piztu da. Hori ezin izan dute izkutatu gehiago. Orduan, bere jarrera, izkutatzearena, pentsatzen dugu aldatu behar dela. Guk uste dugu errealitatea onartu egin behar dela, lehenbiziko gauza. Hasi dia onartzen, baina ez partzialki, ez osotasunean, ez bere gordintasun guztian, baino hasi dia. Guk eskatzen diguna da, ahalik eta azkarren onartzeko, eta horrei irtenbidea emateko, bakarrik irtera badagoela. Dala, mai bat iriki, elkarrezketari aurre egin, bai gizarte eragileekin, bai zientzia eta osasun adituekin, baita alderdi politikoekin, denen artean emango jogu honei irtera edo ez zaio emango. Horrekin lotuta, aurreko erantzun genuen Arantxa Tapia ingurumen sailburua Eusko Legebiltzarrean, Elkarrekin Podemosek egindako galdera bati erantzunez, aitortzen lakoako araudia ez duela betetzen erraustegiak. Ez zer esan zuen zehazki? Hor, ñabardura bat oso importantia. Hor, ez duena betetzen da, berak emandako baimena, berak edo, bere aurrekua, baina, ingurumen sailak baimen bat eman zion erraustegiari, eta bete behar batzuk zitun. Bete behar nagusiena zan justo sistema automatiko hau ezartzea. Zer da sistema automatiko hau? Da, berme bakarra eskutsatzeko. Kutsadura maila nabaritzen danean, porque hori modu jarraian neurtzen da, automatikoki inork eskua sartu gabe, gelditzen da labearen ondakinen sartze hori. Onartu duna da sistema hori ez dagoela. Baina sistema hori jartzearena Europako legediak, direktibak ezartzen du. Eta esan dezakegu Eusko Jaurlaritza eta Arantxa Tapia momentu honetan Europari insumizioa edo ez betetzea egiten nahi zaiola, era oso nabari eta zuzenean. Odi klandestino bat ere badagoela aipatu izan duzue. Zer da gertatzen ari dena? Gero baita ere galdetu zioten horregatikan, eta bere erantzuna, bizkat kontra esan batean ehortzen da. Esaten du, hori ez da egila, ez da klandestinoa. Klandestinoa da. Zergatik klandestinoa zer esan edu, baimenik gabekoa. Inon aurrikusirik gabekua. Hori aurrikusita zegoen eta hola eukidu baimena, erretze gazak, dijoazte kondukto batetik, eta hor lehorra jomardia, eta errauts
oso toksikoak dien horiek, hautsean jasotzen dira, eta silo batzuetan, itxitakoan, jasotzen dira eta kudeatzen dira. Zer gertatu da? Porrot egin duela, ez duela funtzionatu labeak, eta sortzen du ur bat. Zetasuna eta ura sortzen du. Ur horretan daude dioxina eta furano guzti horiek. Horrek akatzak sortzen zituen labean, presio eta temperatura, eta hori konpontzeko egin zuten purga klandestino hau. Zer egin bartzuten momentu honetan? Egin bartzuten eskatu berriro ere labea egitea, baina horretarako onartu bartzuten perfektuak ez direla, eta gaina kaduzidadea baimena kadukatuko zuen, eta porrot egingo zuen beraien proiektua. Erabaki zuten, gure ustez eta fiskalaren ustez delito bat egitea. Orduan, hori aurrikusita ez dago onartuta, eta gaina onartezina da, zeren hor, dioxinak eta furanoak eta metalastunak uretara joazte. Zer gertatu da gero? Gainera, horrei gehitu zaio beste arazo bat daukatela, eta da filtrazioa dituztela. Hor, sistemak, urak gordetzeko sistemak, akatzak, zuloak ditu, eta lurra kutsatzen ari da, eta hortikan atatzen ari da toksikoak. Odiaren auzi hau gainera epaiteketara heldu da, ez? Ikerketapean dago. Bai, guk hau dela jarri genuen fiskal, ingurumen saileko fiskal bereziaren esku, eta beak aztertu zuen dokumentazio guztia, eta guardiako epaitegira jo zuen segituan. Hor dago, irikidia aurretizko diligentzia batzuk, diligentzia previas, ikerketa judiziala abiatu da, gu ja personatu gea, eta hortikan ja bigarren auzi penala, delito ekologiko eta prevarikazio ambientalagatikan irikizaio erraustegiari bai. Erraustegia sortu zenean, martxan jarri zenean salatu zenuten herritarren parte hartzerik gabe eraman zutela aurrera proiektua, eta aurretik duela urteak ohartarazten ari zareten arazotako asko betetzen ari direla, kutsadurarena esaterako. Nolakoa da gaur egungo erraustegiaren egoera? Bueno, bi galde daude. Guk ez dugu salatzen parte hartzerik ez dara egon, baizik eta hori beraiek onartu dute, publikoki, eta Europako batzordeak ere txosten batean nola jaso du. Ez da parte hartzerik egon, punto. Horregatik esaten du gai importantea dela elkarrizketa abiatzea. Herritarrei gabe ez dago demokraziarik. Beraiek pentsatzen dute demokrazia bakarri dela, demokrazia ordezkarien bitartekoa, hauteskundetakoa, ez. Demokrazia askoz gehiago da, eta ikasgai bat atea barute hemendikan. Gero ja, bigarren galderari erantzunez, ze egoeran gaude. Egoera porrot baten aurrean, katastrofe baten aurrean, hemen daukagu erraldoi bat, bustinezko oinekin. Porrot esaten dugunean da, totala. Hau da, ez dute funtzionatzen labeek, ez dute funtzionatzen transformadoreak ez du funtzionatzen, ez dute valorizatzen, lixibiatuak eta toksikoak galtze dute eta kutsatzen nahi dira inguru guztiak. Denak utxe egin du. Auzietan dagoela, auzitegian dagoela kasua, aipatu dugu, baita ere beste kasu bat badago ikerketapean, lakuako bi teknikari, ikuskari teknikari ari dira ikertzen, Zaldibarreko zabortegian ustezko prebarikazioagatik, lotura ikusten duzu bi kasuen artean? Nola ez dagoenko lotura ba. Gehiago dira, Gueñesen dago biomasa Glefaran fabrika, biomasa instalazioa. Hor ere, ingurumen prebarikazioatik inputatua daude Elena Moreno, ustez dala bere izena, aurreko zailordea, eta Iban Pereira ingurumen zuzendaria. Gure auzi honetan, inputatua dago, olako jarduera guztiaren buru, funtzionario burua dana, Hipolito Bilbao. Eta Zaldibarren 3 beste ikuskatzaile daude inputatuak. Gure susmoa da, eta hor daude zantzuak, hemen hitz egiten ari gela trama bati buruz. Eta trama hori zer da? Trama hori da, errez esan da, beste aldea begiratzen nahi dela, lehen izten nahi dela interes ekonomikoa osasun eta ingurumenaren ondoan, eta hori azalarazten nahi dela, eta lotura zuzena dago, eta gaur berrian irakurri dut, aurkitu dutela hondakinen bilketa klandestino bat, bidegik autopistan jasotako hondakinena,
Eta arrazoia da dirua eta dirua. Dirua aurrezteko osasuna eta ingurumena arriskuan jartzea. Jaurlaritzaren kudeak eta ereduaz ari gara orduan, ereduaren muinean dagoenaz. Bai, hondakinetan ez dago eredu bat. Eusko Jaurlaritzak eduki behar zuen plangintza bat aspaldia eta plan ezberdinak sektorialak onartuta, eta ez zuen egin inoiz. Eta ez du egin, zeren ez zaino interesatzen. Interesatzen zaiona da kaosa eta momentuzko enpresek eduki ditzazketen malgutasunekin beraien erabakiak hartzeko inongo plangintzarik ez. Zuloak egon dira. Zaldibarreko zulo bada, oain gaur agertu da beste zulo bada, improvisatu eginda eta era deskontrolatu batean kudeatu dira hondakinak. Hondakinak ondo kudeatu behar dira, zeren hondakinek sortu ezaketen ingurumen eta osasun arazoak oso handia dira ikusi dugun bezala Zaldibarren eta ikusten ari bezala Zubietan. Zein izan daiteke horri lotuta ez, osasuneko arazoak ekiditeko, ingurumena zaintzeko ere erraustegiaren alternatiba edo irtenbidea? Bueno, a ber, guk ez dugu esango, guk arrazoi osoa daukaguna, gure arrazoiak ditugu. Parte-hartze prozesori egin etzana, gurasozek herritarren laguntzarekin eramantzun aurrera. Eta plan bat, ingenieritza batek, aditu batek, plan alternatibo bat egintzun. Guk diputazioan eta batzar nagusietan aurkeztu genuen. Gaur arte, ez dira gurekin bildu. Alternatibak badaude, alternatiba epe luzera da ekonomia zirkularra. Baina hori da epe luzera denen artean abiatu behar dugun eraldaketa ekonomiko bat, porque gure industria eta gure sistema ekonomiko guztia aldatu behar dugu. Bitartean jarraitu behar dugu bizitzen, eta guk hondakinak sortze ditugu. Guk teknikoki planteatu genuen inertizazioa eta indar biologikoa kentzea, kutsadura eta lizibatuak sortzeko, eta sistema bat zelda itxietan bitartean jartzea, ez? Eta, gero ere, birziklazioa alik eta handiagoa egin, zen erraustegiak batez ere bere erregai nagusia plastikoa da. Plastikoarekin sortzen du energia. Plastikoa erretzen. Plastikoa, igual jende batek ez du jakin, baina plastikoa 189 petroleoa da. Osea, petrolea erretzen nahi geha. Hori ez da alternatiba. Beste edozein alternatiba hobeagoa da. Baina behin-behinekoa edo bitartekoa izango da. Dena den, guk esaten duguna da, mai bat egin, zientzilari, teknikari jarri mailan, eta galdetu, zein da irtenbidea? Ez galdetu, nire irtenbidea ona da, eta dirua jarri txostenak egin ditzaten ez. Galdetu benetan, zientzilariek eta teknikariek zer nahi duten, zer proposatzen duten, gu ados egongo gea teknikari eta zientzilariek proposatzen dutenekin. Eta horren aurrean, zer esaten dute Eusko Jaurlaritzak aipatu duzu lehentxeago, baina diputazioak ere? Oain, hemen hitz egiten hain antzaie, hemen dikan, porque ez digute beste aukerarik eman. Ez dakigu, hori nahi dugu, biltzea hau ez dakit noa, baino, lotxagabia da. Bildu egin behar dira, eta guk eskatu duen beste gunean administrazioan, Markel lan hori biltzea lehen bailen, berdina esaten dugu Arantzatapiari, bildu egin behar dira, aurre egin behar diote arazoari, demostratu behar dute heldutasun politiko bat, eta arazo bat larria danean, irtenbideak aurkitu behar zaizkio. Eta denen artean, porque beraiek, demostratu bali mote zerbait da, beraiek bakarrik hau kudeatzen ez dakitela. Joseba Belaustegi, Gurasos plataformako bozeramailea. Eskerrik asko gaurkoan.